Hola zuek, egunon, ongi etorri beste bideo batera. Zer moduz, iba mobitzen da kamaria. Osteguna da, eta gaur ostegunetik etorriko esate nirekin igandera bitxarte, dauzkatelako milioi bat eta bi gauza itxeko, eta gogoan eukan zuei erakusteko. Sortziterdiak pasaria, eta hemen nago saltzen daukat te bat de regali, gatela asko gustatzen regali izan teia, baina vitaminak eta bi tostadita aguakatiakin. Bueno, gaur, chaqueta la rosa, espaldiko partes. Uy, qué pelos. Hola, ma, saluda. Hola, zuek, ze moduz, irten eiz euskaltegitik, eta kasualidades justo kuadriako batek biazeban, ordezko bat, ikastolan, gurian behintzat eta beste askotan be uste baietz, itxen da oinez busa, umiak eramateko, etxietara, no? En plan, bakoitza bere etxera. Eta ordezko bat biazeban, eta, konta unerekin, eta oinoia, eramatean ditu txaleko hori batzuk. Eta, karo, nik ez dokat kotxia, eta kotxeko karneta bez, eta eratzen nabil. Ekainak batian dokat azterketia. Apunta, data importantia. Hola, zuek, ze moduz. Goztu zuen moduan, makilla hoi naiz. Ze, eukidot, zuen bidez elkarrizketa bat zuzeu edabiderako daukelako podcast bat, deitzen dela bi pareta, eta indozku elkarrizketia, gaur egon gara zumian, aiora probatxoa, Iruñe, eta ni. Eta meialen, berak indozkula elkarrizketia. Eta, super ondo junda, super posik, oso gustera naiz. Eta lanera jumieniz 5 minutu barru, baina nola neukan 5 minutu esan dut. Posibiot, xaxauko partxia, hau da, xaxauk mergalako jaikon partxak urtero ateratzen ditu partxiak, talde omenduan inguruan. Eta, hau da, aurtegengua, danka omentzen da behinan. Eta, Josibiot gure jaixetako blusan, dala, gure jaixetako blusia, superkolorintxi, superkolitxa. Eta, hau da, 2019ko partxia. Orduan Josibiot hemen, hau, hola. Eta Josibiot nerian eta kuadriako batenian. Así que, horin biot, 5 minutu honetan. Hola, zuek. Eute eskolara jomean nintzen, baina eski kriston eta pasatzen dut. Orduan izan dut, etxera jongo naiz. Eta ze okurri du jat. Lusako hartzia. Eta irtetzia terrazara, itxera testak. Eta hemen nago, testak itxen. Basa aburri da, gorroto dut. Baina, eta rakot. Beti miseriak. Ella precavida. Hombre, gare, ikastolako bazkaixan eta kriston berua itxen da. Bisa behintzat enormia da. Gure burua baino mucho bat, baina zi beti prekabituta eta miseriakin. Nion kremia matera noia. Hola, Andrea Canala.